Kaixo denoi, eta ongietorri aitortu bera. Bideo berri bat egiteko prest gaude, ez da mona? Bai, kaixo denoi! Hala ere, gaur protagonista zu zara. Zergatik. Zure urtebetetzea da, Aitor! Zorionak! Eskerrik asko, amona. Ai. Hemezortzi urte gure etxeko txikiak. Etorri ona! Hala da, 18 urte bete ditut gaur. Pozik zaude? Bai, tira, beti bezala. Ez dela aldatu. Zerbait aldatu da. Orain, gidabaimena aterako duzu, botoa eman. Parranda gehiago egin. Hori hitz egin, zure gurasoekin. Prest zaude? Zertarako? Tatxan! Amona, mi esker. Ireki jendeak ikusteko? Ea ba, zer da? Betaurrekoak. Nik ez dut betaurrekorik erabiltzen. Segi begiratzen. Harry Potterren makillatxoa! Eta betaurrekoak! Especto Patronum! Hau artista. Ze polita, mona, eskerrik asko! Oraindik, sorpresatxo bat falta da. Pasa barrura! Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Aitor, zorionak beti. Ufa! Eskerrik asko denoi!